zuk bailari duzuna egingo dugu. Adi egon. Ongi etorri, zuk bailari duzun programara Street Dance Vote. Nere ustez, txapuza bat izan da. Honetan nago. Honek ez dut da testu ematen. Hauta kaga, eske zer esateko. Erantzek esan duenarekin ados nago, gainera motza izan da, eta fundamentu gutxi ikusi dizuet. Esango dizuet, ez duzue balio. Dantza abiteko, pizzatik egon behar da. Hora, ez dakit zen ez esatea. Dantza ez dira ondo da. Postok eta ondo horiek. Azkeiten askaitu zeteko zondo, eta... Dantza gustatu zait. Komplikazioa handia zuen. Nire ustez asko...
lan handia egin da izan beharko zenueke, eta bai, gustatu zen. Nire ustez, balio duzue. Nire ustez, ondo da, batzuk ere priatin dira bizkat, oso batzuk, baina bestela orokorrean ondo. Batzuk ikusi da beste baino gehiago saiatu direla, gainitzean gustatu zaidantza, baina baso batzuk gehiagi errepikatu dituzte. Nire ustez, zuek balio duzu. Asko gustatu zait, oso barregarri izan da. Zuek ez dakit dut etorri zareten, baina oso ondo egin duzu eta asko gustatu zait. Notatzen da, gitano bat dela. Eta nire ustez, dudarik gabe balio duzu.